Ni egia esan ez daukat biharamunaren sensazioa hundirik ere, oso hurbil daukat. Txapela jasotzen duzu da txapela norbaiten eskuetatik jaso dut eta Maialenen eskuetatik iristea txapela goizean ari nintzen hortaz pentsatzen da hori doble txapel bada niretzat eta oso berezia niretzat. Egin duzunean, egin behar duzuna egun hortara iristeko, aterako da edo ez da aterako, baina ez eren damurik etzitzetan geldituko bestela izan balitz ere. Eta lasaitasun horrek behar bada egin zuen atera zen bezala atera zedila. Danok egon gara notzikaraz une oro batez belan txalo zaparrak eta ezten zinien, zelan bizi hori holtzatik? Ezin dugulako imaginatu. Hanka bat neukan ni nire eguneroko lan egiteko txokoan eta hantxe ibiltzen naizen distensio puntuarekin egin behar nuen lana. Beste aldetik hango tentsiora emana beste hanka. Orduan han bizi duzu noski zirrara hori guzia eta ahalegindu behar duzu kalterik ez egiten eta eragiten baldin badizu onura eragiten. Hainbeste jende eta hainbeste emozio da zer eta hitz hutsa da hori dena sortzen duena, ez dago artibiziorik. Ez ara izango bapen egartik duzu. Pelikulekin eta zuingo negarrik, danok itxaroten txapela jontzi danok erdi malkotan, zelan aguantaten da? Behin bakarrik egin nuen negar zinean eta beste behin etxean dokumental bat ikusten, baina eta baditu inguruan ia aldiro negar egiten dutenak. Egi esan oso kosta eta ateratzen zait malkoa begitik kanpora, baina malkoak begitik barrura ere bidea egiten du eta hor bakoitzak daki nondik nora ibiltzen den. Oso momentu hunkigarri izan dalako. Bai, oso hunkigarria da, eta orduan gainera merezi duan saiatzea bizitzen. Nik saiatu egin behar nuen, zeren egun osoko tentsio hortan zaudenean, tentsioak eramaten zaitu eta oso azkardoa dena. Eta orduan konturatzeko demorarik ez daukazu eta bai, pena da olako momentu bat pasa eta zuk ez mastikatzea zure hunkiduraren gaitasun guzti horrekin eta, bueno, oso zaila da hori egitea eta orduan ezinbestez parte handi bat galdua gelditzen zaizu, baina, bueno, hantxe egon nintzen eta niri ere pixka bat iritsi zitzaidan. Ze politza izan bide amets, danok postu garalako. Zuk irabazi izan, az danok. Maialen berabe, bai? Bai, ni doble posten naiz denak postu direlako eta besteen pozetik ere elikatzen da nire poza eta begira. Ezin nion gehiago eskatu egunari. Deno pozik, eta txapelduna bihar hemen izango da. Airean saio honetan, zuzenean, saio honetan izango da, eta batez ere txapelaldia hitz egingo dugu. Lau urte hauetaz hitz egingo dugu, berarekin amets, Artzeliusekin. Mundu guztia pozik, Xabier, izan alda, ez da bat edo, puntuazioarekin eta beti izaten delako goraberaren bat, eta... Orokorrean eztabaidarik ez du somatu, eta hori beraiek transmititzen dute, beraiek gero atera ziren denak elkarrekin, eta beraiek oso gustora zeuden denak, eta nik sinisten ditut, esaten dituzten hitz guzti horiek, bestela izan balitz ere pozik egongo nintzen da, benetan, iruditzen zait benetan nahi ziala, Iturriagak esan zuen, iruzurrik ez dagoela, eta nik uste dut horrez dagoela iruzurrik, baino egon daitezke, eta egongo dira kuadriletan, ni Maialenen alde, ni Igorrek buruzburukoa jokatu hartzuen. Maialen gutxitxo puntuatu dote zuten buruzburukoan, adibidez, edo? Seguru egongo dira. Mauleko auzapezarekin hitz egin behar dugu, Barakaldon izan zelako atzo, Michel Etxebest, arratsaldeon? Bai, arratsaldeon zuei. Atzoko festa handi horretatik, ze azpimarratuko zenukezuk, Michel? Ni naiz bertsozale esango dut berria, 4 urte hontan jarraitzen dut, eta ordin arte irratian entzuten eta ez zautan hainbeste goxo entzutea, behin ikusita dena jentea bertzolaria nuna diren, ordin ni bertsozale berri gisa, amiagaria, hunkigaria, eta niretzat dira extraterrestroak, ordin izan dadin lehen bat edo azken bat, sustrai izan den bezala, atzo, aleik eramaiten duten lan, eta hainbeste presioekin, stresaekin eta emozioekin, eta hola berriz, holako gai, okerak emaiten eta hiru bertsoen botatzea iristen, eta Harigaria da niretzat, harigari. Beraz, ez unkituta eta harritutare bai extralurtar hauekin, extraterrestre hauekin, ez da? Niretzat bai, extraterrestre. Eta zure favoritoa zein zen? Bai. Michel, zure favoritoak irabazi du? Barkatu, nire?
zure favoritoak irabazi du, zuk ametsen aldu... Uste dut irabazi duena den eta erregularana izan dena atzo. Eta honena bukatzean niretzatzen Maialen eta niretzat aize. Zenta buruzkan niretzat eraman du. Epaileek badakite behar bada nire bihotza da mintzatu eta ez naiz aski hotza izan edo egon edo holakoa uste dut erregularena aleike irabazi duen. Gero mekanika hortan uste dut aurreko txapeldunak ez dituela ber xantzak. Ez baitu ritmoa hartu aurreko lau hiletan, horiek kanporaketak gintuzte eta finalerdiak eta eta Maialen sartu da hor, bestiak usatuagoak zien eta behar bada presio hortan eta orduan hortako du niretzat ez hain untza hasi goizan eta mena bukatu du sprintean eta kasik irabazi du niretzat uste nuen irabaziko zuen. Michel Etxebeste, Mauleko Gauzapeza alkatea, benetan eskerrik asko kronika hau egitegatik. Eskerrik asko eta gurbero bat. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Gaien aldetik gaur goizean batean eta bestean entzundako kontua da, Xabier, gaiak tristegiak ote ziren, serioegiak ote ziren, beti jotzen ote den alderdi sakon serio horretara. Bueno, lehen aipatu dugu gaia, egoerak beste aldean jarri zaitu. Bertsolariek bereiek behar bada autu hori egin zuten, baina bestelako autuak ere badira, eta txapelketan ikusi ditugu, sustraiko linak ez dakit Maulen bertan ez ote zen izan, oso humoretik hartu zuen, gainontzekoek oso seriotik eta tristetik hartu zuten gai bat berak oso humoretik, eta izan zen ordura arte bertsoaldirik onenetakoa, bakarka egindakoa, gaztetxo baten paperean, eta nik uste dut humorea egitea oso komplikatua dela. Eta baina horrelako egun handiek ere gogoetarako eta hausnarketarako bidea ematen dute. Ez dakit, bakoitzak bere finalera iristeko egun hori ere hausnartu egiten du, irakurri egiten du, ulertu egiten du, asmo batzuk eta intentzio batzuk eramaten ditu, eta behar bada horiek plasmatzeko moduak eta formak bilatzen ditu. Baina humorea egon zen eta oso humore kolpe honak egon ziren gainera. Getatzena, behar bada jendeari benetan igual eragiten diona, beste gauza batzuk igual dira, karga duten gauza horiek, ez, benetan, sentimentuak zehatzen dituzten. Nahiko txispa egon zen, Aramendi, bai. Hori da, bati baino hori entzun dio dana gaur goizean, bai Euskal Herratian bertan, edo baita kaleko kontuetan ere, txispa garai bateko zera, ez dakiz zer, zirikatzea. Baina zailagoa da, eta gero eta zailagoa izango da. Nik usten dut jabetu behar dugula aurrerantzean txapelketa nagusia ontarako izango dela, oso gai serioetarako, traetara oso serioekin. Eta hori humorea zertzela daka, puntuka ez dakite. Piper puntuan hortxe agertuko dela noizean behin. Baina gainerakoan, nik usten dut, gero eta pertsolaitza serioago batera goatzela, besteak beste puntuak eta sistemak hori eskatzen duelako. Eta beraz, alde horretatik, esango nuke, beira, nik Michel Etxebestek esatzen zuenarekin oso ados nago. Usten dut, Maialeni, finalera arte sartu ez izanak, ez diula mesederik egin. Hau da, hotz sartu zela, orain, atzo, Maialenek genialidade pare bat egin zituen. Nik usten dut, buruz burukoa izan balitz zuzenekoa, hau da, ez puntuak eta akumulatuarekin baizik eta zeran, nik usten dut, Maialene perpada irabazi egin zezakeela. Nik usten dut, kartzelako lana, azkenekoa, usten dut, geniala izan zela. Eta aurretik ere, Maialenek egin zuen, tratu txarren zera ura, eta usten dut, genialidade bat egin zuela, batez ere, akabatzeko moduan. Maialen ez da txapeldun izan kasualitatez. Maialen izate txapeldun geni badala. Eta hori esaten dizu, betidanik ametsa zailuzen jarraitzaile izan da batek. Aitortu izan duzu gainera saio honetan bertan. Haizue, kronika gehiago jaso berritugu, guretzat plazer handia da, atzo Barakaldon beken izandako hainbeste jenderen artean, argia jarri, eta Ainhoa Murua ikusi dugu, Ainhoa Murua triatleta. Ainhoa, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Zein da zure atzoko eguneko kronika? Bueno, egun handia, asko disfrutatu ginen. Nik egia zen, zoritxarrez bagoizian ezin izan nukun, ikastaro bat nezkan, azterketa batzuk, eta arratsaldea bakarrik orduan pixka da bagoiza galduta pixka galduta, baina asko disfrutatu ginen angeuden guztiak, eta batez ere sortu zen giroa oso atsegin ezin zen.
Eta arratsaldean bizi izan zenuten guzti hortatik, ze azpimarratuko zenuke? Edo adibidez, txapeldunarekin pozik? Bai, azkenian nik uste da, ametxek, bertso, danak, egia esan, danak disfrutatu nuen, baina bai bukaerako buruz-burokoan batez ere, asko gozatu nuen da, eta Maialenen azken buruz-burukoa asko gustatu zitzaiten, baina, nik uste dut ametxek, bertso izugarriak ez, nik egia esan, bertso guztiak izaizkit izugarriak ez, baina goizean ere, komentatu ziatenez ametxe ere oso ondo aritu zen, eta nik uste merezimendu osoz irabazi zula txapela. Ainhoa, uneren batean, malkoren bat atera altzi zuten? Hombre, ia ez, bertso, batzuk bai egontzian, nik uste mundu guztia bezala ez, azkenean gainetikan bertan entzun da, nik uste gehiago emozionatzen dutela, eta bai egontzian, momentu da, bai. Garen bat, eta gero agurreko garaian, ere bai, seguro esko. Bai, agurra hori esan, ametxena, izugarria ez, eta... Baina besteen ere bai, ez? Aitor Mendiluze batek egin zuena, adibidez, edo? Bai, hain egia esan, hain beste, ez gogoratzen, baina nik uste egia esan, finalian egon zian guztiak eukizuten nik uste, bai, momentuak ez, eta bakoitzan bertso bakoitzakin asko disfrutatu ginen egia da, bai, gai serioak edo, izan zirela, eta hori, hausnarketako gaiak bai, eta momentu unkigarri asko nik uste bizi genitula. Ainhoa Murua, eskerrik asko, besarkada bat. Bai, zuei, venga.